Udan gaude, aste honetan, udan gaude, eta hau edabideentzat, kriston txoilua da, zatik egunero edabide guztik, udari buruz albiste bat ekartzen dute. Bai, nola zaindu beroarengatik, kontsejuk eman, eta hoi dana. Esan digute, aurtengo uda, 83 egun eta 15 orduko izango dala. Ez dakigu, zeinek egiten ditun, olako, zeak ez da? Zehaztasunak, bai, edo institutun batek, edo pol olagarruak, edo euskalo. Bueno, kuestioa da, ez dala berdina baremua, Reykjaviken edo Kordoban, eta ezin dela orokortu asuntoa. Edo beraztegin. Edo beraztegin, hori da. Bai, bueno, nik aurreneko gauza da, edabidein erilek esan batipat teleberri, telediario, notiziaz eta albistegi guztio jei galdera hau egin. Zergatik albistegietan udako albisteak ematen dituztenean, beti agertzen da neska bat titibistan. Ez dakit ilustratzeko, sombrillak eta surfistak eta olatuk ez dian nahikoa. Beti sartzen dute, planu bat neska bat titibistan. Zin benira kuento, esaten bezala. Hoxe nahi nileke, hau hemen iluzat. Eta bueno, luzapen honen ondoren, hasiko gea pixkat, kontsejukin ere bai. Ja, lehen dago galdera bota du, airean. Arrapatzazue, albisteetako lankideok eta... Bueno, lehenengo komendioa da, toki guztietan ados jarrianak aste honetan, dela ura eta likido asko edatea gomendatzen dute. Ura ondo da, baino likido asko ez atxeste bizkorregik izan, eta ez dia gintonikak eta kuba libreak. Dia, fruta zukuak eta olako gauzak. Hidratatzeko eta ez galtzeko hortxe likidoak izarditan. Jendeak esate, ura eta likido asko, gintonikare likidoak, ez da. Bueno, beraz, tea. Bai. Ura, tea edo infusioak. Urrunguarekin lotuta dihua. Beste gomendio bat ematen dutena da, siesta egitea gomendatzen dute. Hau da, baino siesta motza. Ez oinala, aitagoria eta pijamako siesta. Eta airean osoa. Hoixe, ez. 15 minutuko siesta. 15 minutuko siesta ezintza jo siesta, ditu, baizik eta lokuluska. Eta nik uste aurrekoakin lotuta dijuela likido asko ean da, ordu asko zindia loikin zeatik, pixeitxera jeiki behar dezu. Logika, alaxe da. Bai, norbait eparra indu hor? Bai. Senyorak... Ez du, kai da, ez du. Esan ari gira, baietz. Bai, bueno, komendatu digutele bai... Paga dionekin ez baitago buru bidone. Bai, ama berdin siestak, ordura ordeneko behar duela, Ordura bai, peslak egin da, ni gire, ordu asko txematxuk gehoz nahiz pertsona hostial arte. Esate, jo, zaudek buruko minau. Eta gaina oso letxe txarrien jekitzen nahi, Jaime, 3 orduko sisteinez geho. Bostetatik zortzita, bongoen ezin da, zatik airean gaude. Bueno, urrengo gomendioa da, kotoizko pijama edo zeharka lo egitea gomendatzen dute beroaren aurka. Kotoizko pijama, transpirablea dalako, hasi que ezin deia beste materialetakoak erabili, eta zeharka lo egin, hau da, nik uste hola dala, ez da, zeharka, hola. Ja, bai. Hola lo inezkio nahiko berua, ez, itxezea, eta atzeakan ezin da, arnasa ezin dalako ondo hartu. Eta hori zagati da, ez dakiz institutok esan du, fresko golo itxen dela. Ja, gorputz ez... Bai, nik uste ernik apatu dut. Fresko pijama barik ez da. Pentsatzen den imatetz, baina, kotoizko pijamakin, jendea pixka frioleru abaldin baba. Zeharka izango da, rozea gutxiago delako, zera... Bai, home, bakarrik du inezkio, bai, Oearekin, medogoto, ja. Earki, bueno, urrungo zea gomendioa da, hortxe jartzen zuna, gorko izan, gorputzeko temperatura 27 gradutan mandetzea gomendatzen dute. Hombre, 44 gradu eukizkio, nik ikusten nahiko grabia izango lasuntua eta 15 gradutan gehitzea ere, ez dala oso gomenigarria. Nire 37 gatuko nintzateke, 36 eta piko. Ja, 37 dezima txiki bat, hortxe, hortik bera ez da, hortik gorare ez. Hombre, bera hondi jaitzen hau, baina, bueno, hoxe da, 37 gradu gogoratu. Beste gauza bat, ure pelarekin dutxatzea gomendatzen dute. Ure pelakin, ez dakigu Salvadorren herrira joan behar duen dutxatzea edo noa. Baina, bueno, nik gauza bat esaten nahi nik hemen, ez dala erresa ure pelakin dutxatzea, zatik ure pelan puntuoi aurkitzea, askotan G puntua aurkitzea, baina zailagoa da. Ojo al Kristo, hor bakizu dutxan nola ibiltzen gian, nola bero gila, hotze gila, eta epela aurkitu arte nik uste ur magina gastatu deula. Eta ez dakit urrepela oso gomendagarria dan. Alfare gastatu. Zer esan nahi luke, botatzak gomendioa? Hotzarekin dutxatu eta kitxo? Bai, hotzakin beruakin, baina epelakin hortxe regulatzen ordu erdile ibili beharren. Ai, hotza, ez bero gila, ai, hotza, ai, ez bero gila. Hola, nik uste litro asko galtzen diala. Eta gero urrezte hoi, ez dakit pixkatu hola komila artean esateko. Gure etxean bauan esaera, otzila. Otzila. Ez da epela ere. Hoi galtzen dragoi hondi bat. Otzila baino gutxixiago, otzila. Otzila. Erosita goprazioan.
Bueno, beste gomendio bada janari harina jatea gomendatzen dutela. Hau da, atxa, favorez, babarrunak eta holkik abuztun ez. Ez dakize bat aleta trepakik ez. Gero amestu itxendia gauzak eta olako gauzak idazten ditut. Bueno, janari harinak zer dira, ez dira gusanitok eta palomitak, ez, gaizkiz pentsatu. Janari harinak dira entxaladak eta olako gauzak, gauza freskuak eta harinak. Gomendatzen dute, gorputzeko temperatura hori eta beroaren aurka egiteko. Mutil hau, osasun sailean kontratatuko dute, Beltran de Herediak, ez egin ja, joer, beti naztu itxen naiz. Darpon. Darpon, egin ja, darpon, bai. Osasun sailburua darpon, Beltran de Heredia segurtasun. Hoxe, beti etortzen, mobidik, darpon, hoxe. Bueno, kueste joa jaimetxon. Gomendioik ondo daude, baina oso tipikoak dira. Nik hemen beste gomendio etxeko eta herri zeako, herri kulturakoak dakarkizkit, eta hause gomendatuko nuke. Beroarekin, udan diminutuekin ez hitzeitea gomendatzen dut. Hau da, zatik beti esaten dute beroa gauzak dilatatu egin ditula, baina hitzak ez beti daia beranito, terrazita, solecito, playita, eta hola. Favorez, diminutuak alde batera utzi. Eta hitzein normal, personal bezala. Ezta? Beti gauza txikikin, zer apitu fuak akaso edo ze. Ba ez, diminutu, playita, terrazita, garagardotxo, kafetxo, eta beti panillo. Beste behin esan hunda ez da gaizki errepikatzia. Bueno, beste gauza bada, gure aitak esaten duen bezala, bero egiten dunean lepatzia, komila artean, bustitzea gomendatzen du nire aitak. Hau xe. Etxeko remedioa da, ez? Etxeko remedioa, bai, esaten, beroa daka, lepatzia busti, esaten. Praktiko eta merkegua, pla, in. Zurretik odole zauden nien bai, lepatzia busti. Dantzako erremedioa izaten da lepatzia bustitzia. Eta ureta sartu baino lehen ere bai. Bai, goen egiten dituzte mirakin salta eta olako zeak piztinetan hor telebizio espainoletan, hemen Euskal Herri ningo balitzuitako bat izango litzateke ea zein lepatzia bustitzen dan Kantabrikon. Zati, sartzeko zeak aberzina dauzkan. Holaxe. Koskobiloak bai, alaxe bai, koskobiloak. Eta naiz eta Euskia 1000 graduta eo, naiz eta hemen txe efekto invernaderoan da bero ondila izan da, abust 1940 urtetik abuzturik beroena izan, hause da etxeko gomendioa. Gauerako jertxea hartzea baezpa gomendatzen du nire amak. Bai, rebekita bateo, freskatzen mani mau, bakizu, baezpa jertzi hartuta geho ezibili, beti gauian abuztune bai, oztu itxen dueta. Ta honekin da bizkotxo batekin 1000 sortzik arte. Bota ez guaini kristonak. Egune batean, kultura sailburuak lepatzea bustiko dik, plast egingo dik. Tira, zuek beste gomendioren badukazue? Bai, berontzako. Ez, Berontzako. Fujitxu gana sala. Eta digestioaren kontu hori nola izaten zen? Hoi, nik uste kondaile urbano da. Hori, gezurra alda? Bai, ni pentsatzen dut bai, ez tala egile esaten. Alegia, otordua egin da, handik 2 ordura arte zintzela. Kontrastia bai, baina igual gerezi bajane, o txuleto jajane, berdina esatu bi ordu eta hori ez da. Ez da. Nik uste dut kondaile urbanoa dela. Kontrastia ez belaxe itxeko, igual urotzetan sartu bazkaluta baina, ez dakit. Nik uste txikitan beldurtzeko zala. Bai, eh? Bai. Hori darponen aholkulariak esan dakoa, Bai, zakuko gizona, albako dukea, digestioa, txikitan beldurtzeko. Zuek oso ondartza zale galtza, Joniak ez guztu bat zuza? Ez. Mendizalea gehiago? Mendizalea gehiago, bai. Eta kostako gure mutila? Bai, ni bai. Ondartza neguan, gustatzen zait. Sartzeko? Ez, pasiatzeko. Uretara sartzeko? Ez, pasiatzeko eta hola. Pagadi orain ere ez da sartzen, Ez ni. Ureta, noiz sartzeiz bai, Kantabrikon? Kantabrikon oso gutxitan, Antiago berori eske hola. Ba, ederra dago, pagadi. Bai, ikusteko bai, asko gustatzen zaio, baina sartzeko, bai. Ez, baina pagadi irailea hasiera arte, ura ondo berotu arte, Kantabrikon, ez. Joniak hemen daula aprobetxatuko, nik koker espaniel bate bezala, igeri egiten dut. Hola, molaxea karakan buru batea, eta atea falta zita hor. Eta zuek, barrena bai, ez? Urtzalea izango zara, ez? Bai, ni itxaso zalea naz. Itxaso zalea. Ura ez dakit, baina ondartzan trago batzu hartzia. Likidoa. Likidoa. Berak esan dago, beti likidoak hartu bizela. Horretik, zeuk esan duzu lehen? Ondartzako txiringitoa. Txiringitoa, bai. Horrazko korratzen bai. Txiringitoa da, gauzarik onera. Pagadiri ondarra etzaio gustatzen. Ez, ni ondarzari epiga dozki jamaten dio. Esan dena ozki ematen dio, eta zera, eta ez du ondarra egin etxea joan izaten, da hori guztia.